Hane Zangitu Bergarrak ekide grupen egiten daulan, hain zuzen be, enpresiak Mexikoko Querétaro irixan dakon lantegitako baten, denporari galdu barik, guazen Mexikorantz bera hobeto ezauketara. Arratzalde hon, Hane? Hola, atzalde hon, Nico. Bueno, egun hon igual ez, hor? Bai, hemen egunon esan biako nuke, Zenbat orduko aldia hor, gurekiko? Hemen ondio 7 orduko diferentzia dugu, así que goizetik ari izan diokan. Oso ondo, bueno, ze moduz dana Mexiko aldian? Dana ondo? Ondo, denbori azkar doia, honezkero ja, azkar pasau garren, 3 urte pasau die, ja, Mexikora etorri zintzaretik. Oso ondo, bueno, aipatu zunez, hasingo gara hortik, ezta, 3 urte, beka baten bitartez esan behar da, ahi hausinela Mexikoa. Hori da, 2016an, entera mitzan zela Eusko Jaurlaritzak urtero ematen daben beka programa baten barruan, BEINT deitzen dana, bertan apunto nintzen, eta, bueno, beka honek 3 fase eukizitzuan, ez? Lehenengo Bilbon formazio bat jaso, bigarren fasean 12 hilabeteko egonaldisa inaban Mexiko irixan, bertan Eusko Jaurlaritza daukan ordezkaritzan, ofizina komerzial baten, eta gero azkenengo fasean ematen dutzu beka honek aukera herrialde hortan bertan dagon euskal enpresa baten aztia edo sartzia, ez? Bitxartean enteramitzan zela arrasateko ekide enpresia, Mexikon aztekoa zala eta holan kontaktuan jarri nintzen, da, arrezkero, badiar dut, 2 urte pasatxo, Querétaron. Hori da, lehenengo urtia Mexiko irixan bertan, hiriburuan, da gero 2 urteia Querétaron, ezta? Hori da, bai. Eta, bueno, ekideen bertan, zer egiten duzu, zertan diar duzuzuk? Mexikon daukugu 2 negozio unitate, alde batetik ingenieritza eta fabrikazioa, ni bertan nago, eta beste alde batetik automozinorako kontrolerako utilak itzen dituzte, ez? Guk gaur egun gure negozioan trenentzat partiak itzen ditugu, eta nik proiektua arlo ekonomikotik pixkate lantzen ditut. Egisa da, enpresia hastian zerotik hastian, pixkat okatzen dela badanetik itxea, eta zentzu hortan bebai asko ikasteko aukeri okidot. Bueno, ekide ezkenean hemengo enpresia izanik, jente euskaldun geixo behongo dala suponenten dut, ezta? Bai, hasieran batez be, taldetxo bat euskalduna bagare, baina, enpresia azten doian inean, gero eta mexikar geixau sartzen da bizte enpresan, da, taldea onditzen doia, bai. Eta hoxen, arrasaten gaur egun, sektore ezberdinetara zabaltzen da bizten bezala, gure helburua hemen bai da, sektore ezberdinetara heltzia, bai, Mexikon. Baina, zeuek bakarrik ez, oroar Querétaron nahiko enpresa euskaldun desente dauz, edo? Bai, egisa esan, pasada da, euskaldun pila badare hemen, izan be, Querétaroko ingurua oso zona industriala da, ez? Enpresa asko dago, orduan Euskal Herrixan be batez be automozinoko sektorian eta holan, orduan Euskal Herriko enpresa asko euren filiala hemen zabalduta dauke, eta jende gazte bastante etorri da. Mondragon Unibertsitatea bai dago, bertan euskal lagun batzuk lanian, orduan ikusten da bertako jendia bai. Eta bestela, Querétaro hirin bouan, ze moduzkoa da? Ez dakit, zer eskaintzen dau? Querétaro nik esango nuke, gaur egun Mexikon dagoen hiria atseginetarikoa dela. Mexikanoentzat ez da oso hiria hundixan, etzat bai. Querétaro estaduak edo provintziak honezkero 2.400.000 olako biztanleakiko ditu, hiriburuan ja dia 1.400.000 inguru, orduan bastante handixa, ez? Asko azten dabil, ze jende asko beste leku batzuetatik badabil hona etortzen, izan be nahiko segurua da, zentzurtan segurtasun aldetik nahiko lasaixa da, lan eskaintza bastante dago, eta orokorrian politxa da. Eta sozialki be, bako bizitzia, edo? Bai. Esaten dut, nahiz da izan hiri bat asko handitzen doiana, Querétaroko zentroak badauka hori bere herrikutxu hori, baina oso bizixa da, musika asko goten da zuzenian, teatro asko dare, gero aktibidade kultural asko ikusi zenik azte gurutan, batez be. Eta, inauterixak atejoka ditugun honetan, ez tekit, hor Mexiko aldean, Querétaron, zela bizi dauen inauterixak, bako garrantziarik edo?
Gisa esan ez, hemen ez dabe karnabalak bizi gure bezala, ez dago hori lagun artean disfrazatzeko eta kalera disfrazatza irtetzeko itxuraik. Hori bai, badago Mexiko, tradizioan arabera, bagoten dira Mexiko leku puntual batzutan, ez nahi tokau jat Pueblan ikustia, gero bai uste dut Sinaloa, Mazatlán eta inguru hortan, Eixo kostaldean, oitxuria dago traje tradizional batzuk jarri, eta desfile batzukin musikia joaz eta holan, baina Querétaro inguruan ez dut karnabaletan ez ikusi. Bueno, lehen hasieran aipatu du baita, ezta? Lehenengo urtia Mexiko irixan inzebela, inungo alderik, ezta? Querétarokin ez dako antzipe? Entzuna dan bezala askoz monstruosoa da, hiri bat kristona ez dela sekula bukatzen, baina egisa da dokazentzazinua era bakarrik heltzen dela inseguriadeko tema horrek eta trafikoa dagoela, ez da? Bai, hori badago, baina oso hiria handia da, nik nire ustez jende gazteantza batez be oferta kultural pila badago, egunera daukozu planak itxeko, lekuak ezagutzeko, kulturalki be museo pila badare, leku historiko pila bat bisitatzeko, eta nire ustez 2 urte bizitzeko, 2 hiru, primeran dago egisa da, gero ja satura gutxen zaitxula, baina, bueno, disfruta honean bentzan estantzia bertan. Bueno, esan behar da, Mexiko herrialdia bera izugarri ondixa dela, zeuke urte bete hiriburuan, beste 2 urte Querétaro, baina, bueno, gainontzekoa esauketako aukerarik edo eukiozu? Bueno, aldan inean bai, egisa da, Mexiko oso herrialde ondixa dela, orduan, leku asko aurrin geratzen dira, ez? Baina, bueno, edozein opor, puente dolan aprobetxatzen dugu eskapatxo bat itxeko. Gainera, hemen suerte aukuna da, urte guztian ondartzara juteko aukeria daukozula. Eta, bueno, egisa da urrin dagoela Querétarotik, baina, oporrak ero puenteren bat okatzen dienean, aprobetxatzen dugu leku desberdinak ezagutzeko. Esan duzu, ez da urteanean, hori da klimiak albieketan dagoelako bai, ez da? Bai. Hemen, ontsen ondio, han bezala, negua da, gautan freskatu itxen dago, baina egun ez sekulako giroa dago. Oso klima zikua dago bai, hemen neurixa gehiago uda partean itxen dago. Uda berrixan zikua, baina bero desente, nik esango nuke epoka beruena, eta gero ja udan eurixak azten dira, bai. Bueno, Mexikon beste berezitasunetako bat, ja mundu osoan datuta dagoena, gastronomia dela esan geke ez da. Zeuke zela da hori, gustoko duzu, ez? Bai, gustoko dut, eta hori, ez dutela pikantzia jaten, mundu guztiak esaten dut, bai, honezkero pikantzia jango duzu, eta ez nire gorputzak ez dut toleratzen, baina moldatu zeinke, ez dago inongo problemaik, ez? Eta gero, hori, leku desberdinak ezagutzen duzun eginen, konturatzen za, estado bakoitzak bere gastronomia daukala, ez? Eta nahiko aberatza da, bai. Eta gaina, Querétarakoa bertakoa, nahiko berezixo bai, edo ez? Bueno, ez dauka holan hain janari lokalak, dauka enchiladas queretanas deitzen dutza, eta, gero janari tipikoak jartzen dira, baina beste estado batzuetan ikusten duzuna bai, justo Querétaro ez dauka bereziki bere janari propioa hainbeste garatuta, baina beste estado batzuk, Oaxaca adibidez, oso aberatza da hori gastronomia lokalan, ez? Oso ondo, bueno, ja bukatze alderan, zeuk ja 3 urte Mexikon, aurrera begira, ze asmo? Aurrera begira nik nire etorkizuna Euskal Herrixan ikusten dut, hori bai. Baina, egisa esan, ez nuke esango, 3 urte ostian, ondio, gustora gongo nitzanik, ero, ez dakit, hola gongo nitzanik, orduan, oin bat disfrutatzen nago, esperientziaz gozatzen nago, eta nik uste dut, alduko dela momentu bat, kantzauko naizena, eta etxera bueltatzeko gogoa aukiko dutena. Eta, ondio ez dut fetxarik jarri, baina, ikusiko da aurrerantzian. Bitartean lanaz gozatzen segi, ikasten segi, eta, izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko danatik. Bale, eskerrik asko zuei. Egongo gara. Gero arte. Agur. Agur.